Kaixo, guk hiperrektaldeak gara, eta, bueno, kasu honetan, pantailan ikusi dezaketen moduan, gure aurkezpena murgilari arruntari buruz izango da. Bai, lehenik eta behin, nolakoa da, murgilari arrunta aten familikoa da. Hau da, hegazti bat da, eta, bueno, tamaina, normalian, metro erdi baino pixka txikiagoa da, bai, gehien bat, berrogeita bi eta berrogeita bitzi zentimetro tartean. Egoen zabalera ja pixkat handiagoa, hirurogeita zazpi eta hirurogeita hamabost artean daukagu. Eta, bueno, ja burura pasaterakoan, bai, arra eta eminak tarteko desberdintasunak nabarmentzen dira. Arrak burua marroixka dauka, eta aldiz emeak, ba, kolore itzariago, ezta, krema kolorezko burua dauka. Bueno, animali honen elikadurari dagokionez, da espezie orojale bat, eta honek esan nahi dau elikatzen dela bai beste animalietaz, bai landaretaz. Animali dagokionez, bere harrapakin ohikoenak die arrain txikiak, krustazeo txikiak, intsektuak eta zizariak moduko animalia txikitsuak, eta bai jaten da urpeko landariak. Bueno, nahi badago mugilari arrunta gure habitatetan egotien, hainbat gauza dugu zein hori bermatzeko. Lehenengo eta behin, euren habiata errespetatzea, bai bi ezagorrik ez bat inguruen eta naturan. Ez emoti eure ikusterakoen jateko hori dekoran karbohidrato asko, gizi gaietak eta bar, sortzen jakie alabe angel edo aingeru egoa deitzen den arazo bat eta ezin da behin egan, eta ondorioz handi hil. Eurek jateko emon eskero, onderak ez erikagai egokiak, adibidez zerealak, egaztentzako egin da jate janaitzek eta bar. Edo ja kontsumoen arluen, ba, erabiltzen dugun zabor eta hor kantitate murriztu behar dugu, eta kontsumo arduratsu egin behar dugu gure etxeetan bai. Orain azalduko dut non bizi diren murgilari arruntek. Haren bizilekua laku edo aintzirak dira. Bai ur gutxikoak, bai nahiko sakonak direnak, baina inguruan landare trinko dituztenak. Ugatzeko garaian ez dagoenean, ur gezako leku ireki askotan aurki daiteke. Baita bai lasaietan, urgaziko paduretan, aluferetan eta beste leku abestu batzuetan. Bestalde, azalduko dut non aurkitu ditzakegu zonaldeari hitz egiten. Ugatzerako garaian, udan aurkitu ditzakegu Europa ipar-ekialdean eta Asian. Eta urtean zehar, bestalde, Europa mendebaldeko eta erdialdeko zenbait lekutan. Euskal Herriaren barnean ere, Ulibarri, Ganboa, Urdaibai eta beste aintzira txiki batzuetan aurkitu ditzakegu. Murgilariaren mehatxuei dagokionez, haien habitatak kaltetzea arazo larri bat eta patuek bizilekua galdu aldutelako, eta bestetik eiza ere mehatxu bat alde izan patoen kopura gutxitu aldelako. Bestalde batetik, beste espeziekin elikagaiak lortzeko laia izatea, oso arriskutsua izan aldaiteke, azkenean beste hegazti edo espezie janariak entzen dietelako. Eta gainera, aldaketa klimatikoaren ondorioz urmaeletako ura kaltetu eta murriztea ere arazo larri bat da elikadura eta ugalketa zailtzen direlako. Eta azkenik, kutsadura akustikoa mahatxu bat izan alda hirietatik gertu bizi badira patoak.